Torribán García. Zer nahi dezu, a ver. Nahi dio piercina in hemen, baina zituzten taladroak initen. Nola piercina, nola piercina, ze piercin? Hemen, beste belarrin. Hori belarra jeku izan guak. Piercina? Ah, piercina, nik ez denai piercinik ez, eh? Nahi, taladro horrekin kontuz. Baina beste alden badaukezu. Esan dizu Jolandak taladrukin kontuz ibiltzeko. Julen, ez dira zuzeko, bago, eh? Zurina, zuk beko Espainia maduka, zuk goikoan egin. Hemen eta hemen. Egin goiko Espainia. Hemen ez da ondo balditzen. Egiten du, taladro horrek funtzionatzen du, badabil. Badabil. Kontu, jarri pixka bat aluntza xeago. Horre, hori izan berro, hartu kuadru, eh? Iban gaixo. Arze politxe kuadru gaina. Nere kuadru batek harri etemen jartzeko. Zuri beltzean. Ez ki txizue jarri nire kuadroik, hor daude kondizia. Nere ere falta dara fija una izai. Eta nere ez da, o? Gurenik ere ez da, o? Daude konbidatuenak, zuri. Baina zuen zaudete ordu guztian hemen, eixeita. Zun hori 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 Eseriko zara? Aseriko nahi. Hemen edo nere. Nere bideoak aurkeztea torri nahi. Bale, bale, bale. Hemen ondo galdituko litzateke igual, eh? Bai, ez? Oso, diskreto. Horri ikusi dozinek ebeintzet. Adios, adios. Zurine, zurine, zurine! Adios. Zurine! Zure! Karri, kuadroa. Hortxe zaude. Baina, gero jarri garret. Ondo taladrota, bale? Gure artean zaude, zurine. Bueno, gadeia, gabon zemuz. Junatzeate pintxopotea eta gaur roste. Ez daukago oiturarik, aske guk hemen egiten dugu bilerak, ensaioak, prestakuntzak. Ani hontxe, etorren ez pintxopoteatik. Eta bideo batzuk ekarri ditut oso nola ezan, YouTubeko oso YouTuberoak ekarri ditut bideoak. Ibanek, normalean, aurkozen egite ditu redundante xamarrak. Ekarri ditut tendentzia bat oso tendentziosoa. YouTubeko gauzat oso YouTuberoa. Oso tendentziosoa da, ze YouTubeen azkidan izan, basuekin eta oso erronka ondi asko ikusten egea. Eta nik erronka horxek gaur pureban jarren egiten ditut amen gure kasan. Bueno, erronkak nire kasen ditut, ze ikusiko uste. Erronka erronkosoak. Erronka erronkosoak, komplikatu komplikatu osoak, zidea esker. Erronkola! Ja, bale, isilduko nahi. Bale, isildu. Lehenengo, bakizte zer da zuek estakina. Estakin? Estakina. Ni nahiz estakina. Gauza pintxoko diokatei du. Bueno. Ba, ez nikak eguzte. Estakina da berez izena da estakin. Eta nik indez euskera estakina, esango deu. Azken finien da, hartu baso batzuk eta torre moduko bat ikie baso hoxekin, eta gero desmontatzie aldan denbora gutxinen. Julen. Julen. Errepikako zue, esan detena, mesedez, Julen? Torrea baso fila bat gora jarri. Torrea baso fila bat gora. Estakina. Estakina, eta suponitza estakina inberdala minutu baten. Osea, minutu baten inberda. Gutxo gara bera, irurogeita bar baso hartu, eta irurogeita bar baso eze jarri hola, taka-taka-taka goraka, eta desmontau, minutu baten. Nik pentsa bat, karo, nik hori inin, berde? Ez dakitena da, minutu baten, inaldetzen, ala. Iban, gauza horregatik zuzara. Zer nahi? Estakina? Estakina. Esan ari gara? Hora, asuntu eda. Ikusi ezagun nola erten diten katxarronek, eta gero, gerokue kontako jo. Zizan du, zein bar du? Hemen txagaude gure baso ganakin prest erronka honin aurreiteko. Hasi nogea, lehenengo konzentrau, Iban. Iru, bi, ba. Bale, jarrakiko deu, ez da ezer pasau. Bueno, torri egin dugu, desmonta bego deu. Iru, bi, bat. Baina, txalo, eh?
Bueno, ez dugu esango munduko estakinik honena danik, baina estakinen erronkean... Rankinean. Bueno, ez da hogezki, ez? Ez da hogezki. Minutu baten hor jarrizak izan. Baina oin gontan ekarri dut, beste bideo bat, beste erronka zailo huekin. Izena? Ez da hogezen ikon gone. Oh! Oigo hau da... Ez daukena, orduan. Ze? Ez daukena. Ez daukena. Ez daukin. Ez daukina eta ez daukena. Ez daukena. Ez daukina eta ez daukena. Gaur ez daukena. Asuntu eda, oiko ontarin berdana da. Baso bat hartu, eta baso hori urez o likido batekin bete, frentien jarri eta eskuek ibili gabe eran inberda. Zuek nola engozen duten? Hau da, hartu baso bat zumo batekin adibidez, jarri hamen kopetan, eta inberde uste hori eran. No le encontré nunca este. Paso el video, Iván. Guaste el video que usted. Y con si me de vuelta, que no lo cuente. Oh. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. He's got this. Kasa. Nire kasa. Eran indet. Bai. Poliki egin duzuna ondo egin duzu, Iban. Bai ez. Bai. Konzentrazio puntu bat berda. Eta ez da erresa, ez. Horri ikuste du da, ematezu ba, gua hori, hola ikizu baino. Ekilibrixo puntu bat berda. Algutasunare, bai. Ez dakin, ez dauken, askoitin, Iban García, eskerrik asko! Aie!